Gaur gurekin hemen dugu Jon Azkue, Bidasoako jokalaria. Berarekin hitz egingo dugu denboraldi lehenbiziko zaltiari buruz, urte bukaerako balorazio eginen dugu. Eta baita, orain hasiko dira bigarren zatia eta partidu guzti otsaila dute nahiko partiduz betea, eta horren inguruan ere arituko gara. Kaixo, Jon, zer moduz? Kaixo, ondo. Hasteko hori da, nola baloratuko zenuke denboraldiko lehen zatia eta urte bukaera hori? Nik uste lehenengo zati nahiko ona izan dela orokorren. Egia da igual Europako partidutan pixkat falta izan zaigula. Partidu punturen gehiago igual nahiko genuen irabazi. Azkenen nik uste partidu garrantzitsuna Suitzako hori irabaztia lortu genula, orduan laugarren postu hortan gaude, borrokan oraindikan aukerekin pasatzeko, baino gainuntzen nik uste urte oso ona izan dela, ligan oso maila ona ematen, puntu pila lortuz, eta nik uste lehenengo zati nahiko txukuna izan dela. Gero Eguberritako atsedena izan zenuten eta hori ere beharrezkoa ez, indarrak berriz ere hartzeko eta errekuperatzeko? Bai, batez ere azkeneko hilabete hori nahiko gogorra izan zen, denbora desente hon ginen geldi, gero partidu asko, eta zuk esan bezala, 6 hilabeten ondoren geldi alditxo hori nik uste ondo etorri zaigula da noi, berriz indarrak hartu eta bigarren zati on bati ekiteko. Entrenatzen hasi zineten, urtarrilak 10 uste dut, zer moduz joan dira entrenamendu horiek? Oso ondo, taldiak ez du antzeman kasi geldi egon gehan ikan, oso entrenamentu honak ditugu. Egia da aurreko asteko partidua etzala guk nahi bidezelakoa izan. Baina baita ere balio izan zigun hainbat gauza lantzeko, eta nik uste urtarria hortarako izateala, gauzak landu, geldi egon gehan denbora hori ez antzemateko, abendun ginen talde berdina izaten jarraitzeko edo zertxo baita hobia, eta nik uste bide hortan ondo goazela eta taldia ondo aidala lanen. Orain berriz ere partiduekin hasiko zarete, eta nola prestatu duzu, otsaila zaila duzu erran dugun bezala, eta entrenamendu berezirik edo prestaketa berezirik egin duzu hilabete hau prestatzeko? Zuk esan bezala otsaila oso gogorra izango da, partidu asko, Errege Kopako kanporaketa, Europako partiduak, atzeatutako partiduak, eta ez dugu ezer berezi. Lehen esan dizuten bezala, urtarrilan gure helburua izan da abenduan ginen talde berdina izatea edo hobeagoa. 15 eguneko geldialdi hori ez dira antzeman, eta esan bezala gustua gaude indeun lanakin, oso ondo egea entrenatzen, oso serio, eta datorren nahi aurreiteko guztiz prest. Hori da, orain, hurrengo astean hasiko zarete otsaileko partiduekin, Errege Kopako partiduarekin hain zuzen, eta, ikusita pixkat nola duzuen egutegia, hitzorduz betea, beldur pixka bat edo, inpresio pixka bat emanen du, ez? Bai, inpresioa egite du, batez aste honetan bidali digu baita entrenatzaileak otsailako antolaketa hori nola izangoan, eta badana partiduz josita, entrenamentu oso gutxi, horregatik oain egiten nahi gehan lana, urtarrileko lana oso garrantzitsua izaten nahi da, gero ezin izango deulako entrenatu, eta esan bezala, inpresio egiteu, bertigo pixkat emateu horren beste partidukin, baina nik uste taldia prest da hola, aurretik dakaun erronka hori aurre ateratzeko, partidu oso zaila dazkau, Errege Kopako kanporaketa hori, nik uste garrantzi berezi eman bertzaiola, ze Bidaso azken urtetan final 8 hortan egon da eta berriz hori lortu nahi du, Europako partiduak, atzeatutako partiduak nun Kopa Sobaleako borroka hoendikan horre hongo dan, eta gogorra izango, baina polita, azkenen jokatzia gustatzen zaigu eta otsailan entrenatu ez, baina jokatu asko ingo du. Hori da, hitzordu batzuk aipatu duzu, agian garrantzitsuagoak izanen dira, bertze batzuk baino, kontuan hartuko duzu hori ez, pentsatzen dut entrenatzea bezain garrantzitsua atseden hartzea ere izanen dela hilabete honetan, eta horregatik baten bateri garrantzi gehiago emanen diozue bertzeari baino, partiduen inguruan?
Ba, seguru baietz. Gero egia da guretzako garrantzitsua dena diala, danak irabazi nahi ditugu eta Bidasoa talde bezala hor gora mantendua da azken urtetan da partidu guztiri garrantzi eman direlako. Esan dugu, igual Errege Kopako kanporaketa hori garrantzitsua dela, baina esate dena, bigarrenik nahi badeu Asobal Ligan, ezin dideu Asobal Liga ez dare deskuidatu, Europan laugarren postu hori lortu nahi badeu, edo gorago fases pasa nahi badeu, ezin ditugu partidu horiek deskuidatu. Bueno, gogorra izangoa, partidu bakoitzai bere garrantzi eman bertzaio, baina orokorren lan asko inberreko hilabete izango. Bidaiak ere izanen dituzue tartean partidutik partidura. Nola landuko duzu edo nola prestatuko dituzu entrenamenduak tarte horietan? Denbora gutxi izanen duzu eta besatzot agian partiduak ere izanen direla entrenamenduak baten-batean, ez? Bai, entrenamendu honenak eta baliogarrinak partiduak berak izango dira. Zuk esan bezala, 3 egunetik behin jokatuko dugu, azken 2 astetan 2 egunetik behin dazkau partiduak, orduan bidaiatu eta jokatzeko denbora besteik ez dago. Entrenatu oso gutxi ingo dugu, partidu ondoreneko egunetan errekuperazio pixkat izango dela suposatze dut, baina karga gehiagir ezingo da sartu. Azkenen partiduak izango dira karga gehieneko momentuak eta pixkat otsaila bide hortatik joango da. Hala ere, aipatu duzu, lehian hasteko gogoz zaudetela, ez? Bai, guk eskubaloia egite dugu jokatzeko, entrenatzea gustatzen dugu, baina jokatzea askoz gehiago, eta alde hortatik otsaila hilabete polita izango da, partidu asko izango ditugulako. Eta, azkenik nola ikusten duzu taldea, prestaketak egin dituzu, entrenamenduak, eta prest zaudete, ez? Honi ekiteko? Bai, oso gogotsu. Egia oraindikan jokalari batzuk falta zaizkigula, bakoitza bere selekzioekin dagoelako, eta nik uste behaiek etortzeianen taldeak beste aurrera pauso bat antzemango dula. Eta esaten nizuna, guri jokatzea gustatzen zaigu, urtarri askotan gogorra horregatik egitea, asko entrenatzen dulako eta jokatu gutxi, eta badakagu baita gogoa beste pausotxo bat eman, datorren asten sartu eta lehiatzen hasteko. Eskerrik asko eta zorte on, Jon. Eskerrik asko zuei.